intxaurra. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Behin batean baziren bilagun intxaurrondo baten inguruan jolasten. Eta korrika ari zirela, eta harrapaketan, eta bapatean topatu zuten intxaurra eder bat, handia, ederra. Ara, intxaurra, batek esan da besteak, raust, harrapatu. Intxaurroi neria da, nik ikusi ez lehen da bizi. Ja, tanik hartu ez lehen da bizi. Tantxe hasi ziren, lehenengo eztabaidan. Gero garrasika, eta gero elkarri jipoiak ematen da. Batek hartu nahi zuela eta besteak etzula askatu nahi. Antxe sekulako kalapita eta sekulako eskandalua montatu zuten, eta handik pasatzen zen amona batek ura entzun eta haien gana gerturatu zen eta esan ziren. Aizue gaztek, zer duzu eola ibiltzeko garrasika eta elkarri jotzen eta kontatu zioten, nik ikusi detela intxaurra handi bat, eta besteak, nik harrapatu detela lehen da bizi. Intxaurra neria da, eta ez, intxaurra neria da, eta ez, neria dala, eta... Tira. Ni amona xarra naizia, eta oso jakintxua naiz, eta lagunduko dizuet, esaten norena dan intxaurra hau. Begira, emaidazu intxaurra. Hartu zuen batek, eta eman zion intxaurra. Hartu zuen amonak intxaurra, eta egin zuen, klak! Erdibituzun. Hartu zuen zati bat, oskolaren zati bat, eta esan zuen, oskolaren zati hau, intxaurra lehen da bizi ikusi duenarentzat. Niretzat, tori zuretzat. Hartu zuen beste oskolaren zatia eta zati hau, lehen da bizi harrapatu duenarentzat. Niretzat, tori. Eta geratu zen mamiarekin eskuan. Eta bi hauek biratu zioten amonari eta mamia norentzat. Eta amonak esan zuen, mamia niretzat, epaile saritzat. Eta jan egin zuen intxaurra. Egia ala gezurra, egi bien artean, sudurra.